Jaka gorriz, buruz buruko txapelduna Izaki. Altuna hirugarrena urdinez eta askotan aipatzen dugu ongi berotzea garrantzitsua dela eta berotzen ari direla antzematen zaiela pilotariei ze gorputzaldi duten eta biak ala biak sasoi betean etorria direla egiten duzait. Eta biparet asko ikusiko ditugula, Erikek zenbaio ditu. Bai, desente. Dozena digora. Eta tejadak ere matematikoak, ia denak, Aurkari gabe behintzat jokatzen badakitela demostratu dute. Ez ikusteko izan dut da, biek ze beroketa induen, noski beroketa gauz bat, zure eskure ongi uzten dozo, baina alare gauzeko ongi mardia, beroketa zoragarri indue patak zein beste. Ze prezisioa. Bueno, hortxe ikusi duzue. Zurezko kutsatxo horretan gordeak ziren lehengoan aukeratutako lau pilotak eta Xitek amaren mokotik janaria bezala hartu dituzte bakoitzak bereak, Aguro gainea, bai. Beno, partida dotore espero dugu. Pilotariak dira biak. Errematerako gaitasun handia dutenak, baina hori baino askoz gehiago ere bai. Jokin artista izateaz gain sakatzaile ona da. Aurrelaria izan arren sake eramale ona ere bai. Defentsa handikoa. Eta Erik Jakak ere azken bolada honetan egin dituenak egiteko errematatzaile ona Zaragoko urratsak egin behar izan ditu. Sakez asko asmatzen ari da, sake irantzuteko garaian ere ongi diardu. Eta gero nik neuke uste dut hobekuntzarik handiena azpiko pilota horietan eta sumatu zaiola. Garai batean azpitik eta indarrean zijoazen pilota horiei eustea eta asko kostatzen zitzaion eta basta pilota asko joaten zitzaizkion edo txapapera edo lurrera eta orain berriz azpitik ere nola eutsi eta gerriaren hobeto heldu eta iruditzen zait pilotari gisa asko hazi dela azkenengo urtebete honetan. Bai, eta konfiantzak eta irabazteak eta zure burua ere lehenengo mailan ja sentatuta ikustea ere lasaitasuna ematen du, eta horrela pilotan jokatzea errazago dela esan genezake, baina bai, lehen oso tente jokatzen zuen, oraindik ere nahiko tente jokatzen du, hori berezko izaten da handi batean, baina azpiko pilota horiei eusten eta hobekuntza handia sonatu. Nik uste dut aukera pixkat ere berak bere doai nagusien abakigu errematea dela, eta berak ere aurkariei aukera gutxiago ematen dizkiela lehen baino, berari min egiteko, Eta horretan ere aurrera pauso garrantzitsu eman duela. Defentsan asko betu dure bai, muitzeko garaien. Ezingo du esan, adibidez ez aurren altuna dauke, altuna da harine kantxan ibiltzeko garaien. Harintasun hori gualzak ez dago, indarra handiko mutile da, hanketan eta indarra handie daukena. Gero eskutik, zuk aipatu bezala, eskun oso ongi sartzen ari da, eta eskutik azkarra ateratzen zaio ere bai pilota. Eta irudipena ematen dit, partida handi bat ikusiko dula. Perogetan behintzak, gero nor dakize gertatu da baino. Perogeta zoragarri indu epiek alabi. Ados nago, Abel. Pilotariak aurkezten ari dira. Ozkorailuetatik. Eta lehendabiziko sakea norentzako den. Gaur botilerorik ez dute izango, baina Atano amargarrenak askotan esan izan duen moduan lehenbiziko sakea alde hobe da, botilerorik onena baino. Eta bere logika badore bai azkenen pilotaten adakio hasieran oso azkarrak egiten diez, partidu guzin egiten dien azkarrenak, eta hor sakekin asmatu ezkeo, eta tanto boladatxo bat inezkeo, partidu baten garrantzitsua da eta final baten zesanik ez. Sakea gorri, Jakarentzat. Oso ernagoma dute, egon barko dute bi pilotariek. Lehen esan dugun bezala, aurkariak abantaiarik ez hartzeko. Eta posible daute noski, haiek abantaia hartzeko.
buruz burukoan zein lauterdikoan estutasunik handienak lehen partidan izan ditu Jakak. Kaikoaren kontra larri ibili zen, Eibarren Pello Etxeberriaren kontra ere bai lauterdian, baina bi koiska zailaiek gainditu zituen eta handik aurrera erakustaldi handiak egin ditu. Ea gaur zer gertatzen den. Sakea gurutzatua, erki erantzun dio Altuna. Txokora. Eta tantoa Gorri. Errestoa bikaina izan da, baina urrengo errematea berriz ere zenolako bizitasunarekin egin duen. Eta aurrera joango zen imintzio egin dio Altuna Jakari, Lehenbiziko sakea ateratzera zijoala, hankaotz pixka bat atera du, hori pentsarazteko, aurrera noak, edo noiz nahi joango nauk. Hasieratik Jakaren sakean zalantzak sortzen, Jokin Altuna. Hain azpitik ateratakoetan ez da erraza zer honik egiten. Sake bueltan berriz ere aukera izan du Erikek. Eta hasieratik eraginkor Lizartzarra buruz buruko txapelduna. 2-0. Eta eskutik, lehen aipatzen ginen hobekuntza handi indola mutil honek gauza askotan, eskutik nola ateratzen zaion pilota ere saketik hasita, oain kontan ere abiadura handin ateratzen eta gero erremateko aukera egitu dunen. Peso utxarekin egin du. Bai. Begira, peso utxarekin, gorputzarekin batere lagundu gabe, barrura egin dio pixka bat pilotak, baina ala eta guztiz ere ez zino edo gurutzatutakoa izan da. Gurutzatua azpitik eta ezin jaso amezketako. 3-0. Pilota azkarrak ere bai, Azkarrak dira, bai. Azkarrak dira. Eskotiatzen duen lurren. Orain arte hau bakarrik ikusi dugu. 3 tanto hauetan pilota bakarra ikusi dugu eta gainera bitxia da. Altunaren pilotetako bat da. 3 zenbaki duna, alegia Altunaren lehena. Baina noski, 4 pilota horietan nahi dutena atera ezakete sakearen jabe direnean. Eta Jakak Altunaren pilotetako baten alde egin du. Jaso Jokinek, horreztu gurutzatu. Eta Altunak bizi-bizi moztu du. 1-3. Partida hasiera azkarra oso. Bai, oso azkarra eta irudipena ematen dit, olako pilota baldin baditu edena, partidu ez dela pilota askoko partidu izanen, olako pilota azkarra kontrolatzea oso zaile da. Errestotik hasita. Bai, pilotak ere gastatuko dira, eta... Beira, Jodo, eta eman indio noski, ezkerpareta jota azkarra, teratzen da ezkerparetatik eta, Buruz burukoan ez bezala, Jakak ez du izan duen aukera bakoitzan asmatu, orain aukera ona zuen, eta ez du eskuan ongi sartu. Altunaren lehenbiziko sakea. Luze, eraman Jakak, eta txokoan Dotore. Biak ere lehenbiziko aukeran bukatzen ari dira. Hor Jakak batean barkatu du. 3-0 aurretik zela, baina bestela sake bueltan lehenbizikoan bukatzen bata zein bestea. Oso sartuta ikusten duen partidan Jokin Altuna, Nik uste lehenengo eskuzbanakako txapelketakin konparatuz, beroketakin bukatzeko, beste ordun pisugo ikusi nuen hankazeta. Askoz harinago ikusten nahi hasiera hontan. Hasiera bestik ez da, eta nor dakiz gertatuko den. Baina beste harintasun batekin, kantxan ikusten da. Eta partida berdindu du amezketarrak. Sake honi ez dio erantzun. Iruna. Bai, iruditzen zaite Erik Jaka, pixkoa zabaltzea joan dela do, Jokin Altunari aireak entzea. Horrez dela joan altuera eman eta denbora ematea eta baizik eta aireak endu nahi ziola. Eta nahi eta eskumutur horrekin erdi aldera do zabala jotza joan dela, baina eskun ongi esartu ezkeo, bera joaten da, eta hori gertatu zaio.
Eraman Erikek aukera polita du, ez du bukatu, eta gero defentsan ari behar. Jaka! Ezkerrez Txokora. Airez Jokin. Jaka. Ezkerzearra, bizi-bizi, oinetara. Gero Punpalaster, garaitxarrean tira dio kolpea, orain arteko tantorik piloteatuena izan da, 13 pilotaka da. Denera 28 daramatzate, 5 minutu besterik ez. 4 eta 3 eta lehenbiziko aldiz, oraintxe aurreratu da Altuna. Abiadura honetan pilotaka da denak egoki jotzea, ez da erraza, eta tanto hau ere ez da behar bada bete-betea izan, baina... Baina oraindik ere ez da tanto piloteaturik egon, Baina iruditzen zaitena da Mikel izanen da tanto piloteatu, baina iruditzen zaitena da piloto luze izatea oso zaila dela pilota hokin. Hile dobizi jokatzen dutela. Bai, bino gerore bai, ez diela erresa kontrolatzeko. Gastatuko die pixkena, baina oso azkarrak iruditzen zaizkit. Impresio hori ematen di kanpotik behiretuta behintzat. Erki Jokin luze jokatuz. Ezkerrez Txokora. Jaka aurreratu eginda, Kantxoa, moztu bizi-bizi eta tanto. Haze pilotaka da joduen, eta Erik Jaka 5 tanto segidan egin dizki orain Altunak eta atxeden seterantz dator. Ez dut uste oraindik partida eteteko erabakirik hartuko duenik, edo bai. Ez da eseriko. Hemen zabaletik asko ematen Jokin Altuna, abiadura hundi ematen. Atxapatik oso gertu, badaki pilota ezin duela altxa, nahiz eta gainera ez du nahi ere pilota altxa eta ezker norman joarazi baizik, eta nahi dio hanketara jokatu, eta atxapatik oso gertu, baina batez ere abiadura bizian. Altunaren sakea. Azpitik oso gaizto, Eraman Jakak larri, txapagainekoa. Aurreratu eginda Erik, Txokora mozmotzean, jaso Altunak. Bolea, gaizto, Eraman eta bere buruari arnasa pixka bat eman gainera amezketarrak. Txokoko pilota horretarak Garbixamarrez alda iritsi. Bai, jokaldia egiten saiatu da. Nik uste Garbixamarri iritsi dira eramateko moduan, baina ez dakipa gero jokaldia egiten saiatu den edo zer gertatu zaion, baina jasotzeko pilota zuen berez. 4 eta 5 berreskuratu sakea Jakak, eta berriz ere arrisku handia du mutiko honek sakearen jabe delarik, bereziki. Jokaldi egiten saiatu da, bai, nabarmen ikuste zabaltzen saiatu dela. Hemen hobeto ikusiko dugu, Txokoan txapapean jarrita daukagun kameraren bitartez, hor ikusten da, bai, eskumuturrarekin zabaleratu egin nahi zuela. Eta Jakak sartzen duen presioa ere handia da, ikusi da, pilota jala batetan txapatik 10 zentimetroa jodula edo 20 zentimetroa joduela Jokin Altunak, eta ja Jakaan zegoen berriz ere airez presioa sartzen. Jakaren sakea oso bizi Eraman. Jokinek bolea bihurri, Kantxoa ez du gurutzatu. Pasatzen utzi dio eta barruan izan da. Larri zen, Oso larri zen, hau errepikapena ikusteko modurik daukagun Helenaren gana jo aurretik. Zalantzan geratu da Jokin, asko zabaleratzen ari zen pilota hori, kanpoan izango zela pentsatu du, baina hortxe duzue. Horre, 30 zentimetro izan ditu. Eta ea zer dioskun, oraindik ere lauterdiko txapeldun denak. Joseba Ezkurdiak. Joseba Ezkurdi, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, nola ikusten dituzu bata eta bestea hasiera honetan? Bueno, oraingoz berdin du ezta, aurreneko tantoak azkarra jundia, sakerrematekin, sakekin, baina azkeneko tantoak pilotatu gok, tanto gorragoak, baina bueno, bike ongi ikusten die, partidu gorra egiten die eta berba zeinek irazten. Eta hemendik aurrera nola ikusten duzu partida? Bueno, fisikoki eta zeinek abandatzen gehiago, zeinek asmatzen sakekin. Baina, bueno, nik uste Jokin bik ongi ikusten jutela, baina, bueno, Jokinek izan hasieran ongi ikusten dutela.
Eta, bueno, azkenen partidu gorra, eta berba zinak ez da, baina ni favorito iso Jokin esango nuke. Buruz buruko finalean baino beto ikusten duzu Jokin. Bai, ni bai, lasaiago bezala, gauzako begi kontrolatzen bezala ikusteot, esan bueno, azkenen bai buruz buru, bai lauterdin sakek importantzik eragarri dauke, eta asmatzuna, pues, biharrengo pelotazo beki dauke ez da, baina bueno, bai esan Jokin hobeki ikusteot. Eskerrik asko, Joseba. Vale. Joseba Ezkurdia, azken bi Podiumean txapelak. izango da, gero. Podiumean izango da, bai. Azken bi txapelak berak irabazi ditu, biak ere Altunaren kontra, eta gaurko final honetan jokatzen ari direnak izan dira, hain justu, buruz buruko bi txapelketetan, Arbizuarraren Borrero. Kantxa osoan Altunak kanporatu zuen, Eibarren, eta Lauterdien berriz, Jakak hartu zuen mendean. Eta Jaka oso deseroso ikusten dute, hasiera-hasieratik ezker gantxoarekin ezin gurutzatu, gero boleaz ere pilotaka atutxe egin du, sake restoan zagitzen bat sake dituen, baina gian bi edo kontatu izkiot. Zutorren sartu ikusten partida. Gaiztoa, eraman Jakak hor aurreratu eginda eta hor mabiko egina izan du, baina oso azpian zuen pilota, ia botea egitera zijoala. Eta bai, ez dabil oso eroso ere, partidan sartuago ikusten dut Amezketarra, baina alere ez dago alde handirik. Nik bi gauz esango nituzkeo gain arte, bat, Jokin Sakekin asmatzen ari dela esango nuke, eta Erik berare eskuzbanakako txapelketan nahi duitzen zait erosogo sentitzen dela airez errestatzen, botera errestatzen dino. Eta hori txapelketan ikusi du, eta bestetik Jokin Altuna pilotari ematen izaion abiadura. Hasieratik abiadura handia izaion ematen. Eta horrek beti gauzek asko zailtzen ditu aurkari. Sake gaiztoa hori ere, eraman Jakak. Txokora eta lehenbizikoan jo du, baina jasotzerik ez du izan, eta bai, beldurra emateko moduan joan da hor arrastan ezker hormara, baina libratu du, ez du minik hartu, eta orain bai, eta nik uste partida eteteko unea hau duela. Berriz ikusiko dugu azken tantoaren bukaeraren errepika. Txokora eharki egin du errematea Amezketarrak, eta lehenbiziko botean jo du. Hor duzu, sake bueltan Txokora Jokinek, lehenbiziko botean jo du, baina arrastan erortzen ari zela, ia ezinezkoa zen hori jasotzea. 9-5 tiragarkiak. Bederatzi eta 5, 3 eta utzi irabazten hasi da Jaka, 3 5 eta 3 berriz ere Jaka aurreratu da, baina orain ez 5 eta 3 Altuna aurreratu da. Gero 5 berdintzea lortu du Jakak, 4 tanto segidan egin dizkio gero Amezketarrak, eta Jokin Sakearen jabe. Txokora, ezkerra irea, jaso eta luze jarri. Bolea. Atzeraka etorri eta eutsi Altunak, bebetik berriz ere lehentxeago izan duenaren antzekoa. Orduan ere hormabikoa egiten saiatu da, baina oso behan hartu du, berriz ere pilota. Pauso bat behartzuen gutxienez aurrerago. Eta lurrera joan zaio, 10 eta 5, Altuna nagusitzen ari da. Bai, besagaineko postura hori finalerdian Bengoetxaren aurka askotan ikusi genion Jokin Altunari. Frontixean naiz eta altura eman, pilotak bere egiten du, ez du aukererik ematen nahi dez sartzeko, eta ere berriz ere laugarren kuadro ateratzen du aurkaria, ez? Jaka aurreratu nahi du, baina ez dago eroso, edo pilota lehen bezala kaipatu bezala oso bizi ateratzen zaion eskutik. Gainera etortzen zaio, eta batez ere ez du kantxaren erdigune inoiz bere ganatzen. Jokin Altuna da nagusitzen dena, tokiz toki mugitzen duena, eta Jaka orain arte pilotaren atzetik, eta pixkat presaka, eta partian ezin sartuz. Eta Altunak sakez eginak 3 baditu, bat eramateko modukoa, baina
Pilotakada bakarrarekin lortutakoak 3 baditu dagoeneko. Jakak bakarra. Altuna, lan erdietan zenba pilotakada. 71. Oso gutxi. Jokin. Moztu. Oso bizi moztutakoa eta nagusitzen ari da. Bai. Eta Argita garbi. pilotazaleren batek bidali digu. Mezua materialaz pilota biziegiak iruditzen zaizkiola. Zorrotzik bidalitako mezua izan da. Eta neuk ere badut irudipen hori. Gehiegitxo ez ote diren. Abel. Bueno, nik ez tegi gehiagitxo dien, bino ez daukela eskuz banakako finalakin deus ikustekoik bai. Eta nahi dutzen zait hori Jokin Altunan erabaki izan du dela, eta bere interesantzako ongi pentsatutako erabaki. Iruditzen zait bera ematen nahi zaiola pilotazo bakoitzen, abiadurai hartzen, eta hortarako pilota klase hori aukeratu dula. 12:05 larri dabilerik Jaka. Ea, bigarren erdian partida iraultzerik lortzen duen. Iragarkietaragoaz. Jokin Altuna. Jaun eta jabe partidaren lehen erdian. 74 pilotak da besterik ez, 19 minutu partidak, 12:05 aurretik da amezketarra. Eta lehenbiziko erdi hau jokoz ere ez espero genuen bezain distiratxua edo behar bada lehiatuagoa izatea ere falta zaio, grazia gehiago izateko. Bai, zalantzarik gabe, kolore urdina nabarmendu da hasiera-hasieratik. Altunaen sakea. Azpi-azpitik, eraman Erikek, erresto aparta. Eta horren ondoren aukera. Gaizki jotakoa, barruan ongi bildu Jokinek. Sokora, errematea iritsi eta Ormabikoa. Eta ezin, hau ere azpitik asko ibili da. Baina kalitatea aipatuko nuke, lehenbizi nola pilota zail bat txokoa, nola utziun Erikek, eta gero beste pilota zail batekin Jokin Altunak zerrindu. Bai, eta taktika zein den ere argi geratu da tantonetan. Pilota arrotzen baduzu, Jakari aukerak ematen dizkiozu, airez min egiteko. Beti jokatzen diozunean, askoz eta mugimenduan mantentzen baduzu, askoz gehiago sufritzen du Lizartzarrak. Iruditzen zait Jokinek jotzen duen bakoitze pilotari ematen nahi zaiola. Oso bizi da. Hori da, defentsa naiz erasoan, eman. Eman inbardio pilotari, alde guzitatik. Ezkerkada bikaina txokora, eraman Jakak. Bolea Ormabikoa. Iritsi eta jaso dena berea du Jokinek eta ez du barkatu. Erratantoa 14:05 ez saldu berriz partida etengo Lizartzarrak. Hau doba momentu, iruditzen zait, bere interesatako esan nahi dut. Jaka guain tanto batzuk inezkeo, ja Jokin Altuna badi, eta irudipena ematen dut kanpotik gainea, menden daukela partidue, goitik bera. Bai, une honetan, une kritikoa du Jakak, baina ia beste pare bat egingo balizkioia oso joana luke. Baina momentu honetan ez du argi zpirik ikusten Erik Jakak, eta horrelako erabakiak hartzeko ere bakarrik egoteak ez die mesederik egiten, hori normalean botilleroaren lana izaten da, eta gaur ez batak ez besteak ez dute botillerorik hautatu. Baita askotan gaina ere bai gertatzen da aurkari ez du bino gehiago izaten nahi denen eta markagailun diferentzia handia da, zuk ere gauzak argi ez dituzu ikusten. Ez du gaipatu bezala Mikel askotan horregatik izaten da botileron lana garrantzitsu. Kanpotik beste begi batzukin hobetu ikusten delako momentu bakoitza. Jaso Jakak. Kantxoa ordu aukera, baina ez du bat ere aprobetxatu. Antxe zegoen erraz iritsi da. Eragiteko moduko pilota zuen. Tanto bukatzeko ez dut esango, baina behintzat mendean hartzen hastekoa bai, baina txapara joan zaio. Eta bere buruari aukerak sortzeko garaian ere ez dabil Altuna bezain egoki. Eta eraginkor. Eta gero une garrantzitsuetan utxe egiten ari da. 15:05
Hau egin beharra dauka Lizartzarrak. Erresto darra. Erdibidean harrapatu du gero pilota horrek. Ireki Altunak, jaso Jakak. Altunaren bolea ona. Eraman. Jokin. Txokora, aurreratu egin da Jaka eta bikain bihurritu. Eraman Altunak, zulo handia dago, baina denbora emango dio. Denbora emango dio, jaso. Jaka. Ezker bolea Txokora. Oinetara jokatu Jokinek, azetantoa jokatzen ari diren. Orain arteko onena. Jakak eraman, normabikoa Jokinek. Zoragarria izan da. Partidako tantorik gogorrena, piloteatuena, 21 pilotakada izan dira. Eta bukaera ere merezi bezalako xea. Eta partida honetaz gozatzen asko hariko zarete, gozatzen ari direnetako bat. Enpresa honetako bi mutilen, zuzendari teknikoa, aspeko zuzendari teknikoa, Jokin Etxaniz alere, lehena barkadazu, esertzera etorri dira pilotariak, esaiozu itxoiteko pixka batean Jokinik. Iragarkietara goaz. Ama 6 eta 5 Jokin Altuna aurretik. Eta nahi baldin baduzu Elena, oraintxe harrapa ezakegu Jokin Etxaniz. Jokin Etxaniz, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Ze iritzi orain arte ikusitako daz, Jokin? Bueno, markagailua be esaten du, Pixka ikusten da, Jokin Altuna hundi bat, bera agintzen da bilela, eta erikei, pixkate zinean, ezin atera hortik, joku hortatik, eta pixkate... Hasi da Erik, iruta dut, baina, hasieratik nahiko oso ondo ikusi dut, astean zehar be oso ondo ikusi dut Jokin, eta gaur Jokinen hankak eta ondo ari die mugitzen, da beste Altuna bat ikusten ari gara bai. Mirari bat beharko litzatekela ematen du, ez? Jakak Erikek buelta emateko final honi? Hombre, egia esan da, orain arte ikusitakoa zaila ematen du, buelta izatea. Ikusi izan dugu, bueltak, kristonak, galantak, baina orain arte ikusitakoakin zaila ikusten da, Baina, ikusin behar da. Pilotak zer iruditzen azkarregiak? Nik uste dut hasieran izen dela lehenengo bisaketan, hirusaketan, nola pixkate nahiko azkarrak, baina guain ikusita Jokinen pelota, ez du, nik uste dut pelota normala dela. Hasieran, zebo hori eukiko zuten, baina hemen badakigu nola esker horma ben nolakoa dan, azkar gastatzen die, eta nire ustez pelota oso politxa diela. Eskerrik asko, Jokin. Zuei. Bazalde dezenteari zaizkigu, biziegiak direla irudituta idazten, horien artean pilotari hoi bat, pilotari bikaina izan dakoa, Oskar Lasa, egiegizkoak iruditu zaizkio, Oskarri. 17 eta 5, eta tanto honetan zabalean behartuta gero airearen bila joateko pilota bat izan du Jakak. Bai. Txizpa hori falta. Bai, eta ez da joan, eta gero komeriak. Eta gero, sake bueltan erki pausatu du Altunak, ez zinen dabil buruz buruko txapelduna. Oso aserre bere buruarekin Jaka zago gustora zirarik. 18 eta 5, lanak amaitzea falta batak, besteak berriz sekulako tanto hilara beharko luke. Lehenbizi tanto bat egin, eta gero sakez asko asmatu, eta pixka bat bere burua libratu, eta asko asmatu beharko luke. Oraingoz, gainetik pasatzen ari zaio Jokin Altuna. Esan. Bai, eta geroxiago esango ditugu. Esan beharrekoak, orain iragarkietara jo beharra daukagu. Eta bere alaxe gaituzue final handi honen azken zatiarekin Bilbotik. Hemezortzi eta 5 aurretik. Altuna hirugarrena eta Josu Etxaberen hausnarketarekin bat nator. Agian alaxe beharko du. Baina gaur lauterdiko finalean, kantxak osoko finalean baino askoz pilota biziagoarekin jokatzen ari dira. Kantxa osoko txapelketan orokorrean oso material gutxi zegoen. Gaurkoa gehitxo agian
ez dakit alde handiegia. Eta neuk ere badut irudipen hori. Kantxa osoan material lehen mailako txapelketarako eta material gutxiegierekin jokatu dela, eta behar bada gaur baliteke gehiagitxo izatea ere. Neri ez zait iruditzen, pilota biziegiak direla. Hasieran bai Etxanizek aipatu bezala pilotak seboa dute, baina gaur gertatzen nahi dena da Erik Jaka ez dela partidan sartu momentu batetan ere, eta altuna berea egiten ari dela oso ongi eta oso bizi jarduela bai hankak eta baita pilotare. Ormabik horretara iritsi da Jaka, gero airez txokoan utzi eta tantoa gorri. Eta orain tanto hila da luzea behar du. Lizartzarrak sakez asko asmatu. Txapelketa honetan asmatu izan du. Eta pentsa Joseba Ezkurdiaren aurka 9 eta bat aurreratu zen eta nikaragarri asmatu zuen. Beste zenbait partidatan ere bai. Hainbesteko presioarekin askoz ere zailagoa da noski. 9 eta batean, zuk joko bolada hartzen duzu eta partida hasiera da eta ongi sentitzen zara eta askoz errazagoa da. Orain berriz dena ondo egin behar horrek sekulako presioa eransten dio pilotariari eta huts bakar bat egiteko lizentziarik ere ez dauka. Errestatzen dunak ere lasaiago. Errestatzen do aurretik baldin badi, ez da horren erresa. Baina gai dela hortako erakutsi duerik nola ez ba. Sake azpi-azpitik urutzatua, eraman altunak. Goitik berako gantxoa, eskuin bolea, iritsi ingo da jokin. Eta Ormabikoa jo du, Jakak pilotaka da bizia eta barruan ongi orain honetan Lizartzarra. Oso tantona, Gantxoa jodu, gantxo zoragarria, baina zegoen jada esperoan jokin altuna, aurreratu egin da. Gero ikusten da oraindik ere puntu-puntuan ez dagoela Jaka bolea hori barkatu duelako, baina gero ongi konpondu eta tanto garrantzitsua lortu du. Nei berriz iduitzen zait, Erik eta esaten duzu, nei iduitzen zait jokin altuna meritu guzie dela Erik oain arte bere toki ez dela jarrapatzen. Iduitzen zait batetik, lehen aipatu bezala saketik oain arte gertatu dena, norbait telebista pizten baldin bado, nei iduituz oain arte jokinek saken asmatu indo, eta bestalde batetik ere lehen aipatu bezala nik uste aire zerrestatzen erosogo sentitzen dela Erik botera baino. Eta bestetik abiadura handia ematen ez aleie, Erik agresibo izan aurretik bera izaten nahi dela jokin altuna agresibo. Eta pilota oso gutxi arrotu diziola, beti hanketara jokatu diola. Azpi-azpitik txokora, jaso altunak. Txokora dejada. Berriz ere. Oso gaizto. Ez dago barkatzeko. Ez dago barkatzeko, eta harintasuna hundikin ikusten nahi hankaz, Eta lehen aipatu bezala, ematen pilotari Erik egeman aurretik nik emango zio pilotari eta hortarako beste behin ere erakutsi du maisu handi badela. Joku horiteko nik uste pilotak oso ongi beriz ditula. Frontiset girtera daukenak eta lurren gero azkarrak dienak. 19 izan da hori. Amezketarra entzat. 19 eta 7. Amairu egindako ditu jokinek, 3 galdutakorekin oso bestelakoak dira. Jakaren datuak, eginak 4 besterik ez, galduak 6. 2 zenbakidun pilota kantxara. Jakak aukeratutakoetako bat alegia. Larri eramandakoa, ireki altunak, erki gurutzatu du. Baina berriz ere bere buruari denbora eman eta ongi defentsan jokin. Jaka. Arro, luze. Boleaz, Amezketarra. Txapagainekoa. Ezkerrez erki irekitakoa. Boleaz kantxa erditik goitik bera txokora gaiztoa eraman hori ere. Beste aukera bat eta oraingoan ez du barkatu. Baina zenbat gauza egin behar izan dituen, tanto bakar bat bukatzeko. Oso ongi mugitu du oraingoan. Oso ongi mugitu du, hau baitela Jakaren jokoa, ez? Hala ere altunak beste pilotaka bada jotzera behartu duri Jaka, baina hau bai. Jaka erdigun hartzen duenean eta areskatzen hasten denean, orain bai min egiten.
Ze gantxoa jo duen tantoa bukatzeko, orain honetan etenaldia Altunak eskatutakoa izan da. 36 minutura doa partida, pilotaka da, 165. Eta hemen dituzu, mutilak azken tanto hau jokatu ondoren auskoa dezente berotuta, 16 pilotaka da izan dira azken tanto honetan, batetik bestera asko ibili behar izan dute, Altunak batez ere. Tantorik piloteatuenak 21 pilotaka da izan ditu. Eta oso ongi butu du, bai, alde batetik bestera, baina baita hanka harinek eragutsi Altunak ere eta bere toki ez erra sartu berriz. Altuna beste bada. Buruz buru finalean sartu zen. Joseba Ezkurdiari irabazi behar izan zion besteak beste, eta hori ez da edo zer. Eta Xabier Labur bada ere, lehen mailako binakako hundian titular modura jokatuko duen beste pilotaria Aitor Aranguren, arratsaldeon. Bueno, pozik izango zara, ala? Bai, azkenen txapelketa nagusi izatea aukera banetzago, ez? Udarako kaixankeko jogatu nun, baina hau diferentia hau ofiziala da, eta gogokin hartu bet. Gaur baina hobeto jogatu erke, baina saiatuko naiz. Ondo jogatzen da, aldan egiten. Joko puntu honean iritsiko zarela uste duzu? Bueno, azken partidutan aurreko nahiko ondo biltzen, baina nabil azkeneko partidutan ondo. Entrenatzen da guztu nabil, azkenen parea partidu hona egitea da hemen kontua ez. Parea bat hona egitea jut, nuzte joko hona hartu gotela eta hortan saiatuko naiz. Eskerrik asko eta zorionak, Aitor. Eskerrik asko. Aitor Aranguren gaur baino hobeto jokatu beharko dugu, esan du. Usurbilgo agina gauzoko mutilak. Zortzi eta 19. Erik Jaka. Xake gurutzatua. Erki erantzun dio Altunak. Gantxona eraman. Erdibidean harrapatu du Jaka. Zabalean deja da. Zoragarria. Erabat ustekabean harrapatu du Altunak. Asko arriskatzen ari da Jaka, baina Jaka partidan sartu da, Erabat, azkeneko 3 tantoak oso nahi jokatu ditu. Baina aldea ikaragarria ordea, eta 3 tantora garaipena Altunak. Hortxe dago okerra, ja, bere jokoa egiten hasi denerako joan aduela aurkaria. Eta lehen esaten hasi naiz, eta buruz-burukoan finalean sartu zen zenbait estutasunekin, Darioren kontra ere larri ibili zen, eta gero finalean ez zuen gozatu eta kolpe handi hartu zuen, baina jokin orain beste bada, eta freskatuta ikusten dut fisikoki eta mentalki. Bai. Beste txispa batekin hasieratik gainera. Eta lehengoan elkarrizketa batean esan zuen asko gustatu zitzaidan, aste hauetan bizi izan dudana oso aberasgarria gertatzen ari da niretzat, eta hori da azkenean pilotariak egin behar duena. Une zail horietan irakaspen aberasgarriak bildu etorkizunerako, horrek bihurtuko baitu indartsuago, horrek zailduko baitu urrengo eragozpenetarako, eta begira, hilabeteren buruan beste final bat jokatzen, eta orain bai, orain bere izatearen, bere esentziaren araberako jokoa egiten ari da, beldurri gabe, erasokor, fresko, eta ikuskizuna ematen. Ikuskizuna ematen, eta nik Erikek ordune utzi ez zion bezala ordun ez zion utzi jokatzen Altunari, eta iruditzen zait gaur alderantziz jokin Altuna Erik Jakari ez zaiola uzten jokatzen. Altunaren ezkerrairea luze. Eta Erikek giltzeko pilota ez du bildu. 21 eta 9. Tanto bakar batera du. 2020 garren urteko lauterdiko txapela. Jokin Altunak 5 final jarraian lehen bizikoa galdu egin zuen Bengoetxearen kontra 2017an, 2016an. 22 eta 21, 2017an emaitza berberaz irabazi Urrutiko Etxeari. Azken biak Ezkurdiaren kontra galdu ditu. Iruñean aurtengoak ez dio ies egingo.
Sakiona. Eraman Jakak, ordu aukera, motz-motzean ireki, Jaso Jakak berea du kantxa osoa. Txapeldun. Eta 2020 garren urteko lauterdiko txapeldun, Altuna hirugarrena. Asko jokatuta, 3 eta huts aurreratu zaio dida batean. Zenbat pilotakatan izan da, sake bueltan egindakoak izan dira 2. Bestea sakez, beraz 7 pilotakatan 3 eta huts aurreratu zaio Erik, eta hasiera kezkagarria izan ziteken, baina handik aurrera ikaragarri baino gehiago jokatu du. Maixuki jokatu du Jokinek, eta kolpe mingarriak ere hartu ditu 2020 garren urte honetan, baina buruz-buruko 2 finaletan sartu, eta urteko azken partidan txapel baliotsua. Balio handiko txapela, 5 final segidan historian berak bakarrik jokatu ditu. Beste inork ez duelakorik lortu, eta aurreko biak galduak zituen, baina aurten finalean sartu, eta aixe irabazi du gainera. Eta Erik Jakari irabazteko, gaurren Erik Jaka daun bezala irabazteko asko jokatu barra dago. Eta Jokin Altunak asko bino gehiago jokatu du. Finalen ikaragarri jokatu du. Partidu latza jokatu du, hasiera. Bai, bera bat merezita irabazi du, hasieratik ikusten genuen, fresko zegoela, bere gorputzak, bere keinuek hori esaten zuten, baina egia da ere, hasieratik ere buruz-burukoan bezain finez dugula Erik Jaka ikusi. Batetik egia da Altunak joku horretara eraman duelako, eta aukerarik ez diolako eman eroso sentitzeko, baina batzutan gertatzen da. Eroso zaudela, egun hori ona daukazula, eta beste batzutan guztiz kontrakoa gertatzen da, eta Lizartarreri hori ere gertatu zaio. Mara meritu guzia Altunaren partez, zegoen egoeran ikusita duela 4 aste, hain denbora gutxian, reset botoia sakatu, eta berriz ere zuen energia eta freskotasun hori berreskuratzeak sekulako meritua du. Bai horixe, utsetik berrabiarazi du bere burua, eta noraino iritsi den, hor txapela zain. Txapelduna, 2020ko txapelduna, eta gero beste 3 sari ere badaude, koparik handien hori txapeldunak berak izango du, eta beste biak berriz, Erikentzat eta Joseba Ezkurdiarentzat izango dira, eta txapelduna Elenarekin. Zorionak Jokin, Kari asko. Altuna handi bat ikusi dugu gaur kantxan. Bai, guztua ez, egia esan. Hasiera naiz eta tanto batu atzeti hasi naizen. Ondo sentitzen nintzen ez, nik uste aurreneko tantokin dizkitenak berak tanto harrakin ditula. Eta horrestu bat faiatu, baina bestela nik uste asko restatutela. Zer Eriken kontra 3 utzitare tanto jeizu askotan, eta bueno, tanto gutxin dizkit. Nik egizan pelota luze jarriot, eta gero beak hasieran ere pelota bat ateau, eta nahi ondo torri zaitez pelota hori. Egia esan, bizi ezan, eta minek genion ez, hanketa jokatzen nion, eta bea orduan asko atatzen non frontizetik, eta nik uste horra asmatutela. Etxetik prestatuta ekarri duzun guztiak egitea lortu duzu. Prestatu betik edo, baina geho zaila izatea hori praktikan jartzea ez. Askotan ez da ateatzen, askotan erresa izatea esplikazioa kontrario bat daulako, eta kontrarioke asko jokatzeuelako. Aste honetan esan dut, nik uste pelotari guztik urtetik urtea denok mejoratzen nahi gara, eta kompetentzik jarri dauda ez, eta horretik, hemen astero asko supritu beharra da, eta partidu zaiek izatei astero. Eta urtea txapeldun bezala amaituko duzu Jokin. Kiarri, egi esan, inoiz baino txapeldunago sentitzen naiz gaur, egi esaten nahi batzu. Aurreko 2 txapelak ilusio handien zitea, baina horiek gehiago sorpresa izan zien ez, eta hemen geho ikustea benetan irabazte oso zaie da, beti kandidatok asko izatei, baina irabazte una bakarra izatea individualotan da oso zaie da irabaztea ez, eta esan dizutena. Txoratzen oso harro, indeten lanakin hilabete hontan, eta baino txapeldunago sentitzen naiz. Partiduko kamiseta ondo gorde beharko duzu Jokin. Bai, hor dauket ja aldatut, ja hau berri da hor dauket gordeta, eta hoi sentitzen baino inoiz ez diot emango hoi. Zorionak, eskerrik asko Jokin. Inoiz baino txapeldunago sentitzen naiz, Jokinek zailtasunen ondoren, azken asteetan aurrean izan duen penditz handia igo ondoren, pozez txoratzen amezketarra azelana egin duen aste hauetan, lehendabizi bere buruari buelta ematen, bere burua aurkitzen, motivazioa ere lortu, bilatu, aurkitu, eta
joko erakustaldia egin duen lauterdiko final honetan. 3-0 aurreratu zaio Jaka, baina 3 berdintzea lortu du, 5-3 aurreratu da Bosna. Harrapatu du berriz ere Jakak, baina handik aurrera ies egin du. Bosna joan ondoren nor alde egin du, 18 eta 5 pentsa, bigarren etenaldi luzeraino jarraian egin ditu, 13 tanto segidan egin ditu. Han utzi du ja finala erabakita, handik aurrera lanak bukatzea beste lanik ez du izan, eta hori ere. Orduan izan dira Erik Jakaren momenturik onenak, ikusi dugu, handik aurrera ikusi dugu, benetako Erik Jaka zenbait tantotan, baina ordurako ja aldea ikaragarria zen. Eta ezinezko izan da Altuna mendean hartzea, buruz buruko txapeldunarentzat 2 mutil hauek jokatu dituzte. Aurtengo urte xelebre eta lazgarri honetako buruz buruko bi finalak, kantxa osoan Jaka nagusitu zen, lauterdian Jokin izan da irabazle. Hemen duzue 3. postuaz jabetu den mutila. Joseba Ezkurdia aurreko 2 urteetan txapela berea izan zen. Aurten 3. postuarekin konformatu behar, Jakak mendean hartu zuen finalerdien. Txapeldun orde, Erik Jaka Soroa Lizartzarra, haze urtea biribildu duen. Eta txapeldun Jokin Altuna 3. Bejondaiola. 3 espezialitateak kontutan hartuta 7. finala zuen, irabazi duen 3. eta 24 urte besterik ez. Artista dela, baina ez, artista esan da, ez da justiziarik egiten mutil honek dauzkan doainen aurrean. Artista izateaz gain beste hainbat gauza ere baditu. Besteak beste izaera lehiakorra eta egoera zailei aurre egiteko gaitasuna. Fisikoki eta mentalki egoera zaila irauli behar izan du, baina hori ere lortu du urtea bukatzerako. Eta orain, hau gozatu eta bere alaxe, binakako txapelketari begira jarri beharko du. Tira, estatistikak prestalditu zuen lankideok edo Pedro Mari Goikoetxearen gana joko dugu. Esadazue lankideok, Pedro Mari Goikoetxeak berak emango izkizue estatistikak eta hemendik aurrera kontatu beharreko guztiak ere bere gidaritzapean utziko ditugu. Gogoratu jaun Andreok, lauterdiko finala askoz ere estuago espero genuen, baina 2 pilotarietako bat beste baino askoz gehiago izan da, eta garaipen oso garbia lortu du Altuna 3. Hone bestez, saio bereziari emango diogu amaiera, hemendik aurrera finalaren analisiak, elkarrizketa patxada gehiagorekin eta esan beharreko guztiak Pedro Mari Goikoetxea gidari dela. Aurrera Pedro Mari!